Bai, guk osotasunezko emendakin bat aurkeztu dugu, izan ere uste bai dugu PNVk aurrekontu hauekin aurkeztu duen eredua ez datorla bat guk defendatzen dugun horrekin, ez da. Gatza da, emendakin partzialekin eta aldaketa txikiekin gure errotiko aldaketa hori eta alternatiba hori azaltzea, uste dugulako errotiko aldaketa bat izan behar duelako benetan gauzatzen dena, ez da? Lehentasun berdinekin, politikak egiteko irizpide berdinekin, gidari berdinekin, ez goaz inora eta ez dago gaur egun Bizkaiak duen behar sozial kopuru handi horri aurre egiterik. Sarrerak jeitsi egin dira, espero zena baino gutxiago jeitsi jaso da, baina hori PNV-ren ereduaren ondorio ere bada. Zergaitik, PNV-ek ez duelako albidetzen benetan gehien duenak gehiago ordaintzea eta zerga iruzurra egiten duena ez duelako behar beste zigortzen. Eta gastuak eta inbertsioak izango direnak izango dira eta izango direnak planteatu dituzte beti ere kontuan hartuta PNV-ren eredua eta ikuspegiaz dela ez ekologista, ez feminista, ez euskaltzalea, ez ezkertiarra oroar. Orduan ez egon beste modurik. Guk bilera batzuk egin ditugu, eragile sozialekin, sindikatuekin, beste alderdi batzuekin, eta erabakirik koherentena hori zen, osotasunezko emendakin aurkeztea beste Bizkaia bat posible dela uste dugu. Egia da, Bizkaiko Foru Aldundiak zoritzarrez men egin diela etengabean Madrildik inposatu diren murrizketa horiei. Ale batetik, eta adibide moduan jarrita, menpekotasuna onartuta daukaten lehenengo gradukoei ez zaie diru laguntza eta prestaziorik eskainiko. PNV-ek aitzakitzat esaten du, orain arte kupo hori, diru laguntza hori edo diru iturri hori Madridi jasotzen zuela eta jadanik ez duela jasoko. Baina aipatu behar dugu eta azpimarratu behar dugu hori gure gain hartzea posible dela. Gipuzkoan adibidez, beraien gain hartuko dute. Noiz eta diru gutxiago daukatenean berez biztanle gutxiago dituztelako. Murrizketaren inguruko adibide gehiegi jarri genitzazken, eta batzuk aipatzearen, adibidez, kooperazioni desarrollo edo elkarrekintza eta garapen horretan, 150ra jeitziko da partida hori. Beste alde batetik, berdintasun politiketarako ere, 115 jeitziko da. Eta udalek, adibidez, berdintasun politikak garatzeko sosik ez dute ukingo aurten, 2013an. Badaude laguntza pertsonal eta berezi asko, ba, kasu honetan Bizkaian adibidez 50.000 eurotako partida jasoko dituztenak bakarrik, eta aldiz Gipuzkoan 9 milioitik gorako partida jasoko dituzte. Beste alde batetik, ba, bueno, beste hainbat eta hainbat diru laguntza eta prestazio jasotzeko baldintzak gogortu egiten dira, eta hori onartezina da. Bai, zoritzarrez arlo guztietan egongo dira 2013 urteko aurrekontu hauetan murrizketak, edo hori planteatzen du behintzat PNV-ek. Egia da kultur saila dala seguruenik murrizketa gehien jasotzen dituena. Kultur sailaren barruan gainera tarta edo pastel horretan gutxien jasoko duena Euskara Sustapena da. Euskara Sustapena 118 jaitsi da. Eta udalek gainera Euskara Sustapena indartu alizateko eta gogortu alizateko inoiz baino diru gutxiago izango dute. Esan dezakegu baita ere, sail bakoitzean dagoen diru erabilgarri horretan kaltetuena ingurugiro saila izango dela, izan ere beste sail guztiek baino diru gutxiago izango baitu bere barne politikak aurrera atera izateko. Baina berriz ere diogu, gizarte ekintza naiz eta murrizketa gehien pairatu ez dituen, edozein murrizketa onartezina da. Eta PNV-ek aitzakitzat hartzen du Madrilgo inposaketa eta Madrilgo murrizketa eta baita ere krisia. Baina berriz diogu, ez dela aitzaki kontua, borondate politikoko kontua da.
borondate politikoa balego, beste lurralde batzuetan ez dira horrenbesteko murrizketak egin, batez ere garrantzitsuak diren sail horietan, baina hemen murrizketa askorin men egiten zaie. Bai, hasteko esan nahiko nuke diru gutxiago jaso dela, baina ez krisiagatik bakarrik, baizik eta PNV-ren ereduari esker Bizkaian gehien daukanak ez duelako proportzioan gehiago ordaintzen eta iruzur fiskala ez delako behar beste jarraitzen eta zigortzen. Guk fiskalitatean hainbat aldaketa proposatu ditugu, errotiko aldaketak proposatu ditugu, eta etengabe PNV-ek esan digu ezirela bidezkoak, ezegoela aldaketa egiterik, eta indarrean zegoen sistema bere sistema ona zela. Horregatik ez dugu aintzakotzat hartzen eta ezin dugu ulertu azken aldian ondaren gaineko zerga horretan eta iruzur fiskala jarraitzeko proposatu dituen neurri berri horietan eta abar ematen duen irakurketa komunikatibo eta mediatiko hori. Izan ere, lehenengo gizarteratzen baitu eta alderdi politikoei desente beranduago heltzen bai zaigu informazio guzti hori. Datu aipagarri batzuk ematearren, datorren urtean 2013an aurreikusten dugu obarien bitartez, onartezinak diren obarien bitartez, Bizkaiak 2.700 milioi baino gehiago jaso gabe geldituko dela. Eta hau ez da onargarria. Bizkaiko Foru Aldundia tematuta dago bizkaitarroi etengabean gezurra esaten. Beraiek publikoki 1.000 milioi eurotako zorra dutela eta dugula aitortzen dute, baina aizten dute Bizkaiko Foru Aldundiak dituen foru sozietateen eta enpresa publiko hien zorra esaten. Enpresa publiko hauek, foru sozietate hauek, beste 1.200 milioi eurotako zorra daukate, eta beraz guztira, bizkaitarrok ordaindu behar dugun zor totala 2.200 milioi eurotik gorakoa da. Gainera, azpiegitura hauek, PNV-ek eraiki dituen Artzandako tunelak, supersurra eta behar sozialei erantzuten ez dieten infrastruktura eta azpiegitura guzti hauek egunero zorpetzen gaituzte. Ez daukatelako errentagarritasunek. Egunero gara oraindik eta txiroagoak. Eta txarrena da PNV-ek ez daukala zorroni aurre egiteko planik. Oraindik ez du aurkeztu zor potoloni aurre zelan egin. Horregaitik, 2013an beste 205 milioi gehiago zorpetuko gara, metatuta daukagun zorrari gehitu beharko zaizkionak. Gure ustez, Bilduren ustez, eredu honek ez du balio. Azpiegitura erraldoietan oinarritzen den ereduak ez du balio. Eta foru sozietateak babesten dituen ereduak ez du balio, diru publikoa kudeatzen dutelako era esgarden batean. Egia da, Euriben bereziki ari garela pairatzen azken aldi honetan, krisiaren zama lazgarri hau. Langabezia gora doa, enpresa berriak ez dira irekitzen, eta Bizkaian momentu honetan 82.000 pertsona baino gehiago dago langabezian. Zoritzarrez esan behar dugu Bizkaiko Foru Aldundiak aurrekontu hauei begira, ez dutela ezer proposatzen guztionek buelta eman dezan. Bizkaiko Foru Aldundiak ez du enplegua sortzeko plan eraginkorrik aurkezten, eta gainera eskualdei ez dira erreparatzen. Guk uste dugu benetan garaia badela horretan inbertitzen hasteko. Datu nahiko adierazgarri bat botatzearen, enpleguaren sustapenerako inbertituko dira 14 milioi. Eta kasi-kasi 14 milioi dira baitaren bekeri emango zaizkionak. Hor ikusten da batzuk eta bestek ditugun lehentasunen alderaketa potoloa. Azkenik, uste dugu orain dela momentua eskualdetan plan integralak egiteko, plan integral sozioekonomikoak garatzeko eta aurrera eramateko, baina PNV-ek ez du uste aukera ona denik, izan ere honetarako partida ere 600.000 eurotatik 100.000 eurotara jaitsi baitu. Eta guk uste dugu bide okerra dela
hori izan beharko lukela alderantziz bidea, eta horretarako bertako eragile sozial, sindikatuekin eta barrekin hitz egin beharko litzatekeela. Baina ikusten dugun moduan PNV-ren lehentasunak beste batzuk dira.